Kristo berreroslearen begiradapean dagoen hiri erraldoi hau guztioi zaigu ezagun. Hiriaren bereizgarri diren inauteriak eta Ipanema eta Copacabana kondartzak direla eta. Biztanle gehien duen Brasilgo bigarren hiria da Rio. Horietatik asko eta asko fabeletan bizi dira, 2 milioi inguru. Pobreziaren mugaren azpitik hiria inguratzen duten muinoetan eraikitako auzoetan naturarekin kontaktu zuzenean daude. Izan ere, kontraste sozialak oso agerikoak ditu, herrialdearen egoekialdean dagoen hiri honek. Urteetan, herrita txiroenak hirigunetik urrutien dauden auzoetara bidaltzeko alegina egin dute agintariek. Eraikuntza garestiak erosteko ahalmena dutenen mesedetan. Kontraste sozialak nabariak izanik ere, Rio de Janeiron bada batak eta besteak batzen dituen gauzarik. Kirola eta bereziki futbola oso presente dago. Bai fabeletan eta baita hondartza turistikoenetan ere. Non voleibol partida improvisatuak eta surflariak elkartzen diren. Bertako gastronomiaz gozatzeko aukera ederra ere ematen du Riok. Lana bukatuta, boteko esaten dieten tabernetan elkartzen dira bertakoak, eta zerbait jan eta edan ohi dute. Platerroikoenen artean ezin aipatu gabe utzi feijoa da, babarunez eta txerri, txorixo eta bestelako haragiz osatutako plater ezaguna. Horrez gain, beroari aurre egiteko aukera ematen dute askotariko zuku zaporetsuek, naiz bertako garagardo eta kaipirinak.